Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, eta zure espirituarekin. senideok, aitor ditzagu humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, aita erruki horra, zure semeak gurutzean josita zegoela, Andre Maria Virginia bere ama guri amatzat eman zigun. Egizu beronen maitasunaren laguntzaz, zure eliza gero eta ugariago izanik, bere seme alaben santutasunaz poztu dadila, eta mundu zabaleko herrialde guztiak bere altzora ekar ditzala. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Zakarias profetaren liburutik. Poztu zaitez eta alaitu Siongo alaba. Badatorkizutan, zure erdian bizitzera dio jaunak. Egun hartan, herri asko itsatsiko zaizkio jaunari, nere herri izango dira, eta ni zure erdian biziko naiz, eta ezagutuko duzu, diren guztien jaunak bidali nauela zuregana. Jaunak Juda izango du bere ondare lur santuan, eta Jerusalem aukeratuko du berriro. Badaude isilik guztiak jaunaren aurrean, bere etxe santutik jaikitzen denean. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lur gora ta gora ari kanta. Kanta jaunari lur guztiak egin alaitzu jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aintza zure jauna. Aldi hartan, Jesusen gurutzaren oinean zeuden bere ama, amaren aizpak Kleofasen Maria eta Maria Madalena. Jesusek bere ama ikustean eta han bertan berakain maite zuen ikaslea honela esan zion amari. Andrea, horra hor zure semea, eta gero ikasleari, horra hor zure ama. Eta ordu ezkero ikasleak bere etxean eduki zuen Maria. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Gaurkoan badago ospakizun bat, batez ere agustindarrek, batez ere modu berezian ospatzen dutena, eta seguru asko leku konkretu batzutan ere ospatuko da. Eta da, ama Virginia kontsolagarria edo kontsolamenduaren ama dela kontutan eukitzen dugu. Eta agustindarrentzako haien ordeneko zaindaria da. Eta gaur egun gure aita santua agustindarra da, Leon XIV. Beraz haientzako oso egun berezia, oso egun handia, eta gaineko guztiontzako beti ama Virginia ospatzea gauza ederra da. Bera da gure ama. Hain zuzen ere, gaurko evangelioan entzun dugun bezala, Jesusek Joani amatzat eman ziolako.
Eta hasieratik ez da entenditu berari bakarra emango balio bezala. Joani bai eta gaineko guztiei ez. Baizik eta Joanek nolabait ere gu guztiok, historia osoko kristau guztiok nolabait ordezkatzen ginduela ulertu da oso hasieratik. Horregatik deitzen diogu ama Mariari, Jesusen ama eta gure ama delako. Eta horregatik eskatzen diogu laguntza. Eta erabat liturgia josita dago. Esan genezake ama Birjinaren oroipen eta festataz. Datorren astelehenean ere, hemen ospatuko dugu oso bereziki ama Birjinaren jaiotza. Eta gaurkoan bere kontsolagarri izate, esan genezake, kontsolamenduaren ama dela gogoan hartzen dugu. Momentu ezberdinak ditu bizitzak, momentu onak, txarrak, gogorrak, eta denetan ama Birjinaren laguntza hori ezinbestekoa dugu. Hoixe da Jesusek nahi zuena. Guk senti dezagula, zeruan badegula ama bat, berari eskatu dezaiokegula, eta nahi duela gainera berarengana gerturatu gaitezela. Momentu onak, ederragoak eta alaiagoak izan daitezen, berakin konpartituta, eta momentu txarretan mina, tristura pixkoat arintzen lagun dezaigun. Amaren ondoan egoteak, ematen duen sensazio hori nahi du Jesusek eduki dezagula guk espiritualki Mariarengana gerturatzen geralarik. Eskatzen diogu bada, beti gure ondoan egon dadila, bere gertutasuna, bere presentzia, bere babesa eta bere maitasuna beti senti ditzagula. Gure eskaintza eta egizu salbameneko misterio beronen indarrez, Elizaren ama den Maria Birjinaren maitasunean sutu daitezen eta berarekin estuago lotuta gure erospeneko lanari ekin dezaiogun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Zure espirituarekin. gora bihotzak, Alabandozkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokita bidezkoa da. Egoki da bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko ahal guztidu beti ireko horri. Eta zu behar bezala berenkatzea eta gorestea. Andre Maria Birjina ospatzen dugun egun honetan. Berak zure hitza bihotz garbiz hartu zuen. Bere Birjin sabelean sortu eta Elizaren hasiera prestatu. Sortzailea mundura ekarriz. Berak gurutze ondoan Jainko maitasunaren testamentua harturik, Kristoren heriotza bizi berrira sortutako guztiak eta bere seme-alabatzat hartu zituen. Berak apostoluak zuk agindutako espirituaren zain zeudela, bere otoitza ikasleenarekin bat egin zuen, Eliza otoizlariaren eredu bihurtzen zelarik. Zeruetara jasoa izan ondoren, Erromes doan Elizari ama maitasunez laguntzen dio, eta Elizaren pausoak zuzentzen ditu jaunaren egun handia etorri artean. Horregatik santu eta egunekin goresten zaitugu, beti eta beti abesten degularik. Santu, santu, santua, diren guzti jainko jauna. Zer olorak bete dauzka, zure
Merekatua jaunaren izenean datorrena, Osana zeru horienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiak iturri, santu egizkizu bada horietako hauek zuen espiritu isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, salduztenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok ontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalduan berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok ontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egiztue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zerala jauna zu berriz etorri arte haudeko berri ona. Horregatik jauna, zure semiaren heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salomenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu behituzurago. Eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizkeko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak aritzazu zure orpegiaren artean. Erruki zakizkikoaren guk guztiok betiko bizitzen itx dezagun jangoikoaren ama Maria doatsuarekin. San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa guztitun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, sartu izan bedi zure izena, etorri zure reginoa, egin bedi zure naia zeruan bezala horrean ere, emaitu gaur lurutako dugia, markatu bere ezagak, bere gure zein markatzen ezkero, eta ez duten taldea eman gainen atera gaitzu zaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure gumotan. Zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zure esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, eman zure elizari pakea, eman batasuna errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Eman zure pakea elkarri. Jangoikoaren mindotxa, zuk ezazun pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren mindotxa, zuk ezazun pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren mindotxa, zuk ezazun pekatua, Ona hemen jangoikoaren mindotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila dituak. Jaunari ez nezin hartu nire etxea sartzeko, baina esantzatzen bat eta sentatuko naiz. Agindu berri bat, jaunak eman zigun.
Egin dezagun otoituz. Salbameneko sakramentu hartu dugu Jauna, zure semearen amak gorestean. Egizu zure graziaren beteaz poztu gaitezela eta salbamena beti ugariago iritsi dezala. Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Jauna, zuekin, zure espirituarekin. berenka zaitza dela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte Jaunaren pakean. Eskerrak amaikari. Nerea ama